Nor-nork kasua ulertu nahi dut, baina lehen aldian oso zaila da eta interneten, Asai, nik lagunduko dizuedalako. Kaixo artistak, nor-nork, lehen aldian ere azalduko dizue. Gogoratu, nor-nork bideoa, orain aldian, bideo honetan azaldu nizuela, eta eduki guztiak hemen ere dituzuela. Hona hemen gauzari garrantzitsuena, urdinez, azpimarratu dizuedana. Zer da hor, nork kasuko erroak lehen aldian. Hauek oso ondo ikasi behar dituzue. Gero, nor-nori nork kasua iraganean ere, lehen aldian ere, egiteko. Beraz, nik N bat, ark Z bat, guk GEN, zuk ZEN eta zuek gauza bera baina T amaieran, eta haiek ark moduan baina T amaieran. Eta horrela bestea, liburu bat baldin bada, izango da, nuen zuen genuen, eta liburu batzu bat dira, ituen, ezta, nituen, genituen. Hortxe bi adibide dituzu, Zuk liburu bat irakurri zenuen, haiek liburu batzuk irakurri zituzten. Hau guzti hau, nor kasua, zer kasua, hirugarren pertsona denean, ezta? Baina zer gertatzen da beste pertsonekin? Horretarako, aurrekoan bezala, taula hau prestatu dizuet. Horretarako kontutan hartu behar dugu, nola ikasi zenuten nor kasua lehen aldian. Gogoratzen zarete nintzen, ginen, zinen eta zineten. Erro horiek, orain, nor kasuan lehen aldian, nor kasuko erroak lehen aldian hartu behar ditugu. Berriro gogoratuko dizuet. Ni baldin bada, nin. Nondik dator hori? Nintzen. Gogoratzen? Gu. Baldin bada, gogoratzen zareten lazaten ginen, gin. Zu baldin bada, gogoratzen? Zinen, zin. Eta zuek gogoratzen? Zineten, zinte. Bai? Eta lehen, nik zuei esandako erroak nork kasuarekin erabiltzen ditugu. Eta horretarako, nik zu gogoratzen kalean ikusi zaitut, zintudan. Eta beste bat, zuek gu gogoratzen zaituten esan genuen zuek gu kalean ikusi gaitu zue, kasunetan, gintu zuen. Taula hauekin kolorez, egin alduzu, Zeran ikusten duzu horrela. Eta behin aipatuta nor eta nork kasuetako erroak aditz laguntzaile hauek osatzeko, azkenik aditz trinkoak ditugu. Eta logika berbera dago. Nik baldin bada beti N. Ark baldin bada Z. Guk GEN. Zuk zen eta zuek zen baina TE. Eta haiek Z arbezala baina T. Eta gero, baldin bada eduki, euskan, baldin bada jakin, ekizkien, edo ekien. Eramat, ikusten dituzue erroak? Nire ustez horrela, asko sobetu ikasiko duzue, eman zuen denbora, baina mesedez jarri logika hori, erroen logika, sustraien logika, egituraren zatitxo horren logika. Eta nola ez, gogoratu, irudi hauek guztiak hemen azaltzen ditugunak, bideoaren deskribapenean hemen beheko partean izango dituzuela. Beno, zuei erabilgarri egingo zaizuelakoan beste bat arte.